Oine, gaz hemen azpeko kobazuluan aurrien, zarreran, eta lehena ezagun, bain beste, horren ezagun telebizinorik eta zinerik eta gurezuk, kontentu izan, umiei kontentu izan, lehenako sinismenak eta pasaizuek. Bueno, mari izan gure jainko zie, eta gurezuk ezatuzkuen, zelan etortezan, hanbotoko kobatik. Zuzko bola baten. Baten batek edukitzi mauan, zozelako gatzazki edo, tribu bat abestiaz edo, bera izetezan jueza eta arrelu geti zitune. Eta beti izaten zuten, kontrarizuei, bat zitun, torri, hanbotoko kobara, beran residentizia. Etortezin parte bisok, berzen parazten da, honek etorri dize horre araba aldetik beti pasatzen da ben egu hemen, gogorra izaten da eta hemen baten pleutxu egu eta etorri dizona eune ardikin. Kukitzitu du, hemen begozioten da eta 10 bilotxeko jaixoten izenak hemen, bat berton iztie, da obligazioie. Ez eusku, egun arditxik 50 jaixo izela, eta otzuek jautezela 10. Oine, lau bilotxe monde txine izkue bakarrik, eta gu sigurgaz, arek bataz beste, largoi bate, 2 bilotxe, 3 bilotxe betxetxu eta bataz beste, largoi bate itxuela, da gordeta daukezela. Hane arkazuluen barrun. Bueno. A ber, ata barrikatik idi adarkabie zahar da. Beran tonzailie izatik eta atatetu tonzailiek. Idi adarrien, bakotxei, bitze da eixola. Adarkabie zagardota, eran mutileakoin. Libreu ez da arrixe. Eta oin esan egixe, zenik dana entzuten dut eta dana ikusten dut. Guzturroik ez ezan. Zagardu izet ezan, ez darrexi libretako. Maririn erari sakratue. Bastuan sasoie, kalitateak edo batematik euskola bela emoteko. Gure jainko zian erari sakratuari. Aeran da gero, ez hauen beste erik, egiz ezan behin. Gupe gorzi deukaute izkuteun bierra baina egize da. 85 jaixo di, eta baina otzuek egize da 10 jauskuez. Bueno, zein bagatzen diez, 10eko bat itxibitezu honek. Haunditxio edo, txikitxio ez, hau pentsau. Baina, hemen itxibidiz, zuen ardizek, euron, bedarzailek jaten egon diz, eta hune pesozen bidare. Jalan izetezan. Ni pentsetot oin behino, justizizio hori egitezala.